Kaixo, Microsoft PowerPointeko aurkezpen bat erabili dezakegu bideo tutorial bat egiteko. Komeni da beti ere transizio batzuk edo mugimendu batzuk sartzea. Vale? Eta bi aukera daude, bata ahotsik gabe edo guk komentatzen jun diapositiba bakoitza. Goazen ikustera nola egin daiteke. Ikusten duzu hemen goran dagoela grabar. Honi ematen badiot, agertzen zait hau. Bale, hemen aukera desberdina dauzkat. Hemen azpian ikusten duzue, nahi baduzue, puntero bat erabili dezakezue, gauzak esplikatzen joateko, erabili dezakezue azpimarratzeko marra bat, hau ezabatu daiteke, baita ere horrelako azpimarragailu bat, esplikatzen goazen neurrian gauzak nabarmentzen joateko. Ni nahiko banu, honi diapositiba hauei martxan jarri eta grabatu, honi eman eta listo. Besterik ez litzake izango. Baina kasu honetan nahi dut ahotsa jarri. Orduan emango diot mikrofonoa martxan jartzeko. Eta orain hasiko naiz grabatzen eta joango naiz diapositibak komentatzen. Kaixo, gaur azalduko ditugu netiketak. Mezularitza elektronikoan komeni da arau batzuk jarraitzea. Adibidez, oso importantea da konturatzea beste aldean pertsona bat dagoela. Eta harreman zuzenak edukiko bagenitu bezala izan behar da tratua. Bestalde, idazkera ere zaindu behar dugu. Alde batetik, ortografia zuzena izan behar du. Eta kontuan eduki letra larriz idazten badugu oihuka ari garela esan nahi duela. Eta horrela joango ginake komentatzen gure diapositibak. Bukatzen dugunean grabazioa, stop emango diogu, eta grabazioa esportatu egingo genuke. Esportatu bideoa, eta horrela doa, bideoa bihurtzen. Listo, bihurtu da. Hemen nun gorde den esaten digu, baietz, eta hemen daukagu gure bideoa. Kaixo, gaur azalduko ditugu netiketak. Mezularitza elektronikoan komeni da arau bat. Kontuan eduki, nun gorde dugun, eta hau igo genezake drivera, OneDrivera edo YouTubera, eta honela aukiko dugu bideo tutorial bat edo zeinek ikusi ahal izateko. Besterik gabe, hurrengo arte.